gaur, 2014ko urriaren 15ean, Gasteizko alkatean naizen aldetik, inauguratutzat jotzen dut Oianeder Euskararen Etxea, Gasteizko kafe antzokia. Oianeder Euskararen Etxea errealitatea da, gauzatu da dagoeneko, eta Gasteizko kafe antzokiaren alde lanean ari garenok pozik gaude. Pozik, jauregi eder hau, Euskararen babesgune eta arnasgune izango delako. Euskararen etxeak bere bidean lehen urratsa eman duelako. Gasteizek behar du Euskararen etxean, eta behar du kafe antzokia ere. Euskarazko formakuntzara eta sorkuntzara bideratutako gune bat. Euskal kultura adierazpenaren erakusleio izango den gune bat. Hemendik aurrera gure erronka izango da, batetik eraikin hau edukiz betetzea. Eta bestetik, Euskararen etxea izateaz gain, Euskararena, gasteiztar guztien etxea eraikitzea. Oianeder Euskararen Etxea eratzeko, ekarpen ugari izan da, eta hiriko euskaltzale taldeen eskutik moldatu da. Denek dute ordezkaritza eta lekua hemen. Hori dela eta proiektu hau herritarren parte hartzearen benetako eredua da, talde guztiek jarri dute beren harri koskorra, eta proiektua osatzen eta aberazten lagundu dute. Gainera, Oianederrek agerian jarriko du ezberdinen arteko akordio politikoa Gasteizen eta gasteiztarren alde aurrera egiteko gogoak ekarri duen akordioa. Udaleko Euskara zerbitzua eta talde euskaltzaleen plataforma ekarlanean arituko dira, ekimen hau edukiz betetzeko.